¿Se oye bien? ¿Se oye bien? ¿Sí? Vale. Bai, arratzaldeon. Ondo entzuten da, ezta? Bai? Bai. Kaixo pelotazaleok, hemen gaude herri arteko 53. edizioa berriro ere egiten dugu berriro ere Barakaldoko pelota lekuan gaude. Herri arteko 53. edizioa da eta aurtengo honetan aurrez aurre Saratamo eta Markina ikusi daitezke. Momentu honetan jaialdia hasi orduko txistularia dago eta txistularia bukatu eta gero pelota partidok hasiko dira. Deno dakigunez, lehenengo kadete maila izango da, gero gazte maila, juvenil maila eta gero nagusi mailan jolastuko da. Irabazteko, hiru partidetatik bi irabazi beharko dau, txapeldun irten nahi duen herriak, 3 kategoriatatik bi, behintzat, irabazi beharko dauz. Hemen, nirekin, Oier Etxebarria, Lezamako pelotaria, Oier Ormaetxe, parkatu, Lezamako pelotaria, eta berak ere parte hartu dau txapelketa honetan. Arratsaldeon, Txaber, bai. Bizkaiko herri arteko finalakaz, kadete mailakoak Markinatik, Amets Alvarez eta Unaz Ibarzaba. Eta Zaratakotik, Aimar Gómez eta Oier Leo. Epaile lanetan, Humberto Alzaga eta Juan Carlos Garrofer. Bueno, astera goaz, txapa, gorri suertatu da, eta sakea Zaratamok izango du. Ikusiko dugu, Oier, ze pelota mota ateratzen duten, nik uste dut, beroketa momentuetan behintzat, ikusten egon garen pelota mota hau, nahiko pelota egokia izan dela, ezta? Barakaldoko frontoi honetan jolasteko? Bai, ez, ganera kadeteak izan da, nik uste partiduen sartuteko eta partidu osno hasiteko pelota jolastuko moduko aterako direla, ezta? Bai, suposatzen dut bakoitza bere estrategia ekarriko zuela, da ikusiko dugu. Denbora asko ez teuri egin behintzat materiala elegitzen, da zestara joan, da lehenengo pelota hartu deurie, hasi que honek ikusi deurie ondo ja zein pelota motarekin jolastu. Bueno, astera goaz, ikusiko dugu, partiduan bat ikusteko aukera dugun, eta zer gertatzen da kantxan. Ametzek, Aimar Gomezek aterako du sakea. Ondo Alvarez, sakea airez errestatzen, eta ikusiko dugu lehen txampa honetan, tanto askarrak diren edo peloteo pixka bat ikusten dugun. Honek hain gazteak izan da, partiduan ondo sartzea garrantzia izango du. Alvarez falla dau.
Aimar Gomezek erdi kortada antzeko bat, lauterdira bota dau, eskerra bilatzen, da Alvarezek pelota nahiko errasa galdu dau. Bai, ez holango pelota zikera normala dire igual faietea, tentsioa gaitik eta, bai, bueno, partidun sartzen direnean, ez dut uste holango faiore ikusiko guzenik. Ondo Gomez ere, saki ona, baina Ibarzabalek ondo erantzu dau, hankak sortzean izan ditu, baina alanda guzti eskerrarekin ondo altura eman pelotari, orain honetan larregitxo, altura larregitxo emondozo pelotari, baina momentuz Markinako atzelarie, Ibarzabal, eskerrarekin oso ondo. Oso ondo, eskuma zein eskerra, pelotari emoten, solte eta momentuz ondo. Egi esan, momentuz, Zaratamoko bikotea hobeto sartu dela partiduan, behintzat euren lana ondo egiten, ezta? Eta pelota galdu barik, esan daiteke, 2-0 honetan Markinan oparitxo bi izan direla, baina hori, estadistikan sartzen den kontua da. Orain ez da hainbeste gozatu Markinako atzelariak. Esan behar dugu, Elorz, Zaratamoko atzelari honek oso maila ona duela, Bizkaia mailan atzean dagoen, bere mailan dagoen atzelaririk, proiekzio gehien duenak. De hecho, zurrumurroak badaude, baiko enpresak prekontratua ere eginda duela, eta ikusiko dugu gaurko honetan, diferentziak markatzeko gai den. Bai, ez nik uste ikusiteko Elorz ganera eta maila honetan diferentzia markabal duela. Bituen bera izango pelotaza bota duen. Oso ondo Elorz, eskerrarekin, pelota lauean hartu, da pelota ondo astindu, da zazpian bote, da azkenean pelota bederatzean ipini dau. Ibarzabaletik, etorrin jako pelota gorputzera, baina esan behar dugu Elorzen pelotakada oso pelotakada alturarekin da nervio askoko pelotakada izan dela. Badago Alvarez luze ateratzen eta nahi dau seiterdiko marratxo hori bilatzen ari da. Parkatu, Gomez, Zaratamoko Gomez aurrelaria, luze ateratzen. Da saiatu da Alvarez Aide sartzen, baina kasu honetan ezin izan dau Aidez bueltatu pelota. Berriro ere beste sake luze bat, orain izan duen moduan, zazpiko marra bilatzen, da Ibarzabalek ondo erantzun dago. Beste pelotakada on bat, ezta, Oier? Berriro ere, 3 terdi parean hartu. Eta rebotera kasi, Txabe. Da, kasi, zazpian bote egin pelotak, da kasi errebotera bota dau pelota. Oso esker bikaina du Elorzek, Esan dugu, zelan prekontratu deukon, eta enpresa be zeuso ikusiko zuten mutil honetan, baina momentuz bera agintzen. Bai, ez ikusteako frontoian patxa solgetan duela, eta ganea esker oso bizieko eta errez botatzen batxea, Txaber. Bai, sake luzea orain Gomezek, sake guztiak egiten ari da, luze, zazpiko marra bilatzen. Egia esan, Ibarzabal bera ere ondo ari da restatzen, baina, azkenean, gogoratu behar dugu kadeteak direla, da Elorzek emoten dion velozidadeagaz, bederatzi terditen ipiniten duenean,
bai Barzabaleri berari be kostaten jako, naiz eta oso atzelari polita izan. Bai, ez, eta ganera finala izen da, tentsinoa dau, eta horrek fate guztia, pelotari kondiziono ditu dutxe, ezta? Orain Alvarezek aide saltzatu dau, sakea, da ikusiko dugu. Gainera etorri Elortzeri, gainera etorriako pizka bat. Da Alvarez, txapa gaina mosten junda, baina txapa jo dau. Justuan, joan da aurrelaria bilatzen, baina txapa entzun dugu. Eta 6-0 momentuz Zaratamo aurretik. Markinako botilleroak, Peiok, denbora eskatu dau. Nik uste dut ikusten dauela Peiok, bere mutikoak partidutik pixkat kanpo dauzela, eta ez dakit orain zehoz esango zie partiduan sartzeko. Baina, ez dira txartoari. Lo que pasa que, Zaratamoko bikotea oso ondo sortu da partiduan, da momentu zeuren lana txukun egiten. Bai, Zaratamoko bi pelotariek partidu hona egiten, hasieratik. Eta, markineko hori izan dugun, finala izen da, tentsinoa dagoela, bestea, eta nik uste Peiok hori, akats batzuk zuzendu inbarri birela, eta partiduen alik eta azkarren sartu dira. Bai, eta lehen esan dugun moduan, gogoratu behar dugu, 3 partidu jolasten direla, kadete juvenil da senior mailan, 3tik 2 behintzat irabazi behar direla, eta momentu honetan Zaratamok, ondo ipiniako gauzea, 6-0, kadetetan, lan haundiegirik egin gabe, da markina akatz batzuk egin ditu, baina, ondino partea luzea da, eta nik uste dut markina berak ere esan izango duela. Berriro ere Gomezek luze, da Ibarzabalek eraman. Ordeko Ibarzabalek aukera, hor aprobetxatu dau, eskuma ondo sartuz, da pelota 6an, baina Elortzek bere esker bikain horrekin ez dauko inongo arazorik, berriro ere altura eta dominatzen pasatzeko. Alvarezen bigarren akatza, ez da? Bai, ez errez heldu da pelotara. Bai, errez heldu da, Gomezekin da, bi pareta roska pixka bat eleman dau, baina Alvarez ondo heldu da pelotara, horrek ez zuen esebez, hori pelota hori izin da galdu. Eta ez dakite, igual atakera pasatzearren edo nahi izan dau txapa gainekoa, baina pelota jauzi egin jako. Bai, ez nik uste bie dakiela Zaratamoko miniteko aurrean inbadala, eta horregaiti aurreko joku horretan sartu gure hori dela. Bai, aurreko Gomez bilatzen ari dira, baina, Gomez berak ere... Txukun. Oso txukun dau, ez da bera ere aurrelari trebea da, eta momentu honetan, Zaratamok partidua esan daiteke menpean hartuta dekola. Ordeko Alvarezek pasatzen dominatzeko pelota, atzera, ez atzeregi, baina ondo, atzeratu pelota. Oso ondo Elortz, bizi, gerriparean hartu pelota, da frontis erdian jo. Hor, beste pelota kada on bat, eta horrelakoak oier uste dut ikusiko ditugula partidu guztien zehar. Elortzeri 3:4 itxi esker horretan pelota, honek pelota astintzeko bildurrik ez dauko. Bai ez, eta ganea oin be ikusi dugu zelan eskumaz be, ez da laskerti eskuma txarra dekona, ez da? Bai. Eskumaz be, ondo ipini eta atxeratu. Da eskerragaz jotake. Bai, da oraingo honetan be, pixka bat pelota gainen etorriarren, eskerretik eskerrera ondo arrimau pelotea. Da, momentu honetan, Ibarzabala lanean eta pelota eusten alduen moduan, pelota eusten. Ikusten da, orain izan dugu moduan, Alvarez alegintzen ari da Gomez topaten aurreko parte horretan, baina ez du pelota aukerako pelotarik hartzen. Ointxe dugu, ia zuzerriteko aukera. Ondo eskatuta, Elortzek, da berriro ere, arriskua atzera bota.
keinu ona, oraingo honetan Alvarezek egin duena, baina bueno, beste akatz bat, Markinako pelotariaren beste akatz bat. Kasu honetan txapa jo dau. Ezin izan daiteke txarto jolasten ari direnik, baina akatz... Ez, azkenan partidue ikusite, partidu ez da izen ari, partidu lan harine, olan bigarren pelotakan ja fallo dago esela, jalan dabe, tantu guztio, zaratamon aldi handir, ez da? Bai, nik usteot, Markinakoak egongo direla, prisantzean, ataratzen badurie, edo tantutxo bat egiten durien, da zeo zer pelota aldaketaren bat, edo zeo zer probatzeko aukerak duten, baina momentuz behintze, Zaratamokoak lehen partidu honetan, momentura arte jaunda jabe. Sake oso nahi nire, Gomezek beti Zabaleko partetik, sake luzea, da beti Ibarzabalen eskerra bilatzen. Beste huts bat. Gora, da Ibarzabalen laugarren akatza. Bai, ez diosun ez, behatzi doaz, behatzitik bost edo sei, hori Markineko galdutako izan diezela. Gogoratuko dugu, Markina azkenengo urte hauetan herriartekoen jaun da jabe dela. Azkenengo bolada edo urte hauetan Markinak final asko irabazi baita egin ditu. Da Zaratamok lehen beraiekin hitz egiten, Zaratamokoekin hitz egiten, uste dut 13 urte daramatzala herriarteko final bat jolastu gabe. Da gaur daukie, euren aukeratxoa, beste txapel bat, herriarteko beste txapel bat ateratzeko. Bai, ez holango txapelketak hiru mailatan jolastu bai esenak gatza dire bakarrik apunteta be bai ez, Bizkaia mailan kluben moduen hiru pareja hon eukitea eta zer esanik ez, final baten sartute eta irabaztea. Bai, hori argi dau. Ja, maila guztiak izatea gitxi ez da, kadete juvenil da nagusi mailan izateak gutxi ez da, da are gehiago final batera heltzea, noski. Horrek esan nahi du herrian lanak egiten ondo ari direla, da esan dugunez, Markinak aspaldiko urte hauetan, esan behar da, herri artekoaren jaun da jabe dela, da atzetipe oso pelotariona daukozola Markinak, baina beste herri batzuk lanean adiri dira, kasu honetan Zaratamoko herriak ikusten dugu, sekadete polit bi dituen, zein Gomez zein Elortzek, da momentuz eurek aurretik Zaratamokoek 10-0, eta, Zaratamoak ez dau gauza larregirik egin, baina esan behar da, nik usteot Markinarrak nahiko akatz ugari egiten ari direla, ez da, Oier? Bai, ez, lehen esan dugune, tantu gehienak naiz eta ondo jolastu, Zaratamon alde joan diezela, faioen gaitik edo Zaratamokoak individuen gaitik, bai, partidu ez da izeten ari holan lar peloteo dauenik edo hori, gehiena bakatza dire, ez da? Bai, ez, Zaratamok eure peste hori egin gauza larregirik, oso txukun jolasten, pelota galdu barik. Bai, ez, Elortzari da hori apurbete diferentzia marketa, beraren pelotazoa bizi atozelako eta ganea oso ondo atxatuten dagoelako, bai, besteri gabe oinarte nik uste. Bai, ikusiko dugu, partidu erdi ja da jolastute dau, ikusiko dugu beste erdi honetan zer gertatzen den. Ondo Alvarez, oingo honetan sakea aide sartzatzen, baina Elortzek beste pelotaka daun bat, da Ibarzabalek berriro behin eta berriz hankak bederatzen ditula lanak egin behar. Ondo Gomez, arriskoa urruntzen, pelota pixkat gainen etorriako, da pelota aurretik ateraz,
Alvarezeke nahi du zer egin, eta badau Gomez topateko nahian, baina momentuz urdinak eramaten dute partiduaren pisu hau guztia. Bai, ez gero ganera Oier nahiko aurreratute dago jolastuten, bostan panen orduen, Kortain ezkero be bi aukera eki, ez? Luze badoan Oier sartzen errez, eta bestela Gomez pelota atara ez. Bueno, idea hona izen da. Bai. Gomezek ontxe indau bere arriskuan, atakean, galdu duen lehenengo pelota izan da, oso dejada askarra, oso ondo botatakoa. Sartu ezkero tanto izango zana, seguramente. Eta deukien markagailuan, horrek ere bota behar dira. Oso ondo botatako izan da, suerte txarra ukin dau, mutikoak. Baina, ikusiko dugu orain, Markinas egiten duen, suposatzen dugu, pelota aldaketa honekin, eurek saiatuko direla euren sakia aprobetzetan, da ikusiko dugu orain, partidua ekartzeko aukerak sortzen dituzten. Oin sakeagaz ikus beharko da zelan joazten duen Zaratamokoa be, nik uste pelota juego bateaz joaztuko direla, eta ia. Nik uste igual pelota bajutxoa ezta? Alvarez gehiago jokoan sartzeko, eta, Elortzek duen potentzial hori, eskerre potentzial hori, sake ez da, sake oso ona izan, baina Alvarez ari da, lehen sakea nahiko txukun ateratzen, erdira atera dau, Elortzen eskerra libratzeko asmoarekin, baina, Elortzek naiz eta pelota labur geratu, goiko toldora bota dau. Sake oso ona izen da Oierrentzat, Oso ondo, baina Elortzek errez sakeran dau. Bere esku ona sartu, eskerra, eta errez eraman dau pelota. Lehen esan duguna, Oier, ezta? Momentuz, ja jokoan bi pelota ikusi ditugu, nik uste dut oso aproposak, pelota biak, ez dira larregizko pelotak, eta pelotaren atxakirik momentuz ez duguna baritzen guk. Ibarzabalek galdu duen 6. pelota. Ja, 4 gora botatuako baditu, beste 2 erresak eskumarekin bera botatakoak, da 11tik erdiak berak galdu. Hala, handa, Txaber. Hainbeste galdu eta gero, oso zaila da partidua aurrera eramatea. Esan duguna, peloteoan ez da biltxartu, baina Zaratamokoek txukun, euren lana txukun betetzen, eta azkenean Markinarrak gora dala, kanpora dala, bera dala, eurek galtzen dituzte pelotak. Ondo kasu honetan, ondo eraman dau, ondo eutzi, pelota sortzitik. Da 5. Gora, ez dakit, ez dago, ez da batere gustora Ibarzabal, baina lehen esan duguna, Oier. Pelotari gazteak dira, final bat da, ez da perrez hablango momentueten egotea, herrie guztie frontoian animetan, eta bakizu presiñako zule partidua iraziteko, eta ez da errez hablango momentuetan olgetea. Esan beharra dago, kasu honetan partidu hau aurrera ateratzeko Zaratamoko bikotea favoritu izan dela. Ez du printzipioz hain favorito argia izango zenik pentsatu, baina momentu honetan Zaratamokoak 12 eta 2 nahiko errez irabazten. Ibarzabalek ez dau aurrean itxi nahi pelota. Hori da. Bere altura emateko gogo horrekin pelotak gora alde egiten dio. Beste alde batetik, Oier esan behar da, hori seinale hona dala, ez da? Bai. Adin honetan gora botatiek horrek esan nahi dau indarra badagoela mutiko horretan, eta bera botatea baino hobe bada.
Bai, eta postura aldetik be ikusteakoa ondo sartzen dagoela pelotan. Eta ingo hau, honek pelotariek ingo haurie. Esker eskuma ondo manejatzen dauz, baina bere altura emateko gogo horrekin, gora botatzen ari da momentu honetan. Da, Elorz, bestalde, egurrean, da, lehen esan duguna, iruterdi lauean eskerrarekin pelotan hartzen dauenean, honek abiadura moten dio pelotari, eta honek hortik aurretik ez du parkatzen. Markinakoak beste denbora, bigarren denbora eskatu dute. Peiok ez dau argi ikusten gauzea kanpotik, da nik usteot bere pelotariekin pixkat hitz egin, da, bere onera ekartzea dala bere asmoa. Urtrago bat egin, da bestaldetik Mikel García, momentu honetan Zaratamoko botileru danak, lan handirik ez dauko, baina nahiko ondo ditu bere mutikoak partiduan sartun da. Bai, ez, partidu nahiko, partidu erdi baino gila indekie eta itxura oso nahiko eurentzako. Bai, ikusten da, markinakoak, ez dauzela partiduan, momentu honetan Ibarzabal, behintzet, igual Alvareze pixkat lagundu beharko lioke, pixka bat, bere onera datorren Ibarzabal, da harzten dan, behintzat partidu txukun bat egiten, eta disfrutatzen, ez da? Beti ez da horrelako partidu motak egiten, da disfrutatzea ere garrantzitsua izaten da. Ez da erreza izaten, bai, alanda, bai, Txaber. Ordua Gomesak berriro, iruterdian bote, eta beste sake luze bat. Ondo Alvarezek orain, berriro ere, Alvarez laguntzeko gogoekin badau. Aldun guztietan sartzen da, baina kasu honetan ez ditu lan saiak. Urrunetik sartu behar da urrunetik sartzen da bakotxean, nahiko egiten du defentsan ibiltzeaz. Oso ondo, Ondo Gomezek, lehenengo luze moztu, Alvarezek eraman, da eskerrarekin, gero Gomezek arriskua atzeratu berriro. Badaki Gomezek berak ere, atzean, bere atzelaria oso atzelari maila handikoa dela, eta arrisko pixka bat ikusten duenean, atzera kargatzen dugu jokoa. Ba ez, partidu serioa esatea dana, ez da Txaber, arriskoek gana, kanpotik, ekendu eta aldanean, bota. Oingo modu, ez ikusi daue aukera izan duela, eta txapalenako, baina ondo botatako izan da. Bai, lehen esan dugun moduan, markagailuan ikusten da, momentuz ez dago inungo arriskurik, da, orain ere ondo botatako dejadatxoa indau, eskerretik eskerrera, txokora, txapa jo dau, suerte txarrez, baina, margena badauko horrelakoak egiteko. Azkengo izakeak zabalea izen dire, bai alanda be, oier, ber eskerra zipini, eta txukun frontizera. Bai, Alvareze baraki Elorzen eskerra bikaina dala, alegintzen ari da, sakeak eskumara ateratzen, bai, Elorzen esker bikaino horretaz aparte baditu hanka hon batzuk ere, da laster ipintzen du bere ipurdia zabalera begira eta ondo iristen da pelotara. Da eskerrarekin sartzen da inungo arazo barik. Baina, bere sakea, Alvarezen sakea hori da. Badaki eskuma ahalik eta duen guztietan eskuma aurkitu behar diola Elorzeri, eta horretan saiatzen ari da. Hau, ez da izen akatziteko modukoa. Ez, pixkat pelota gainera etorri zaio, da esan dugun moduan, Alvarez bere atzelariari laguntzeko prest dago, baina orain ere, lauter dira atzeruntz etorri, inderra eman nahi zion, baina azkenean eman beharren horregaz gora bota dau pelota. Da beste akatz bat, markinako beste akatz bat, da azkenean markagailua goruntz, 15 eta 14. Partidu horti da, akatsan kontutik.
Bueno, esan behar dugu, Oier, Markinak bere ona heltzeko Sestao irabazi duela, final laurdenetan, Sestan kanporatu duela, da erdi finaletan Zeanuri kanporatu zuela, da Zaratamoko taldeak Amorebieta, Etxano Amorebieta herriak eta Lesamak zuzeu ere eliminatu zaituela Zaratamoko talde honek. Da gero, final erdietan, Zaratamokoak Munitibarreko herria menperatu zuen eta hemen Markina eta Zaratamo gaurko final honetan. Bai, ez? Nitxako sorpresa handiena Zaratamo izen da urten. Markine bakigu urte guztietan horregon aldane klube dala. Bai, emeritu guztiegaz, Zaratamo hemen dago gaur finalean. Bai, printzipio Zaratamo, bueno, pues esan favoritoen artean sartzen, baina, bueno, Zaratamok bi maila on dituela erakutsi du, eta hirugarrena ere, bueno, euren lana txukun betetzen, eta bueno, hemen plautoa da, finalean. Dago hemen koplatan gabizela, bueno, Elorzen lehenengo utza. Bai. Pelota janin dago eta tarras jandako berantza. Bai, gainera etorri jako, da pelota sartu jako gorputzera, da pelotak, eser zuen pelota batek lurrera bota dago. Bueno, oneri ere, lantzaminean horrelakoa parkatu egin behar zaizkio, ezta? Bai, ganea geure jolazten da moduen. Ondo Alvarez, behin da berriz, sakea eskumara ateratzen, baina Elorzek erakutsi du eskuma ere seguro duela. Berriro Elorzek astindu, da Ibarzabalek bederatzitik pelota eraman baino gehiago, libratu ere egin daukazu honetan. Hor dauka aukeratxoa Ibarzabalek. Gora. Elorzen hirugarren pelota, galdutako hirugarren pelota. Bueno, 15-6 Zaratamarrak momentuz partiduan menpe daukie. Ez dauko arriskua izango duen antzik, baina Beintxet ba hori, markadoi apurret itxuratu ingo hori, ez da? Hori da. Aber Markinarrak, bueno, pues euren jokoa erakusterik gai duten eta tanto batzuk egiten dituzten. Gomezek atzera, ikusi dau, ja 3-4 pelota galdu dituztela, da honek ja ez du aurrean ezer jakin nahi, da atzeko Ibarzabalei lanak pilatzen zaizkio. Da Ibarzabalek kontinuidade gutxi. 3-4 pelota on joten ditu, baina Bai, ez, baina jo gure horretan egiten dugu akatsa, ez da? Bai, berak ere badaki, bueno, pues ez da nahi pelota aurreko parte horretan utzi, berak ere jo nahi du, baina gaur ez dau bere gura izaten ari. Ikusten da mutiko apenas, baina bueno, esan dugu moduan. Honek gaia badauko, esker eskun bikainak baditu, oraingo honetan oso ondo eskumarekin, atzetik aurreraz pelota bila joen, da Elorzek orain ere ez du parkatu. Hor 3:4 dituenean, eskerrarekin hartzen dituenean pelotak, honek ez du parkatzen. Bueno, gogoratu, herri arteko irabazteko markagailuak finalean ez dauko zer ikusirik eta 3 partidutatik 2 irabazi behar direla. Honek esan nahi du, oingo honetan Zaratamok irabazten badau, urrengo 2
Markinak irabaztera derrigortuko lituzkela Saratamoko taldeak. Ba, ez lehango partio be garrantzitsua eta erazten hasitea gehiago. Bai, eta ikusten dugu lehenengo partidu honetan, behintzet, Saratamokoak hanka eta erdi badutela ja irabaztetzat partidu honetan, da markinarrak, bueno, euren estrategia pentsatzeko unea izango dute ja, urrengo partidutarako. Ondo, oso ondo orain Ibarzabal eskumarekin, berriro ere bederatzitik. Alvarezek utzi, Ibarzabalek txapa gainean, justo, eta tanto. Ibarzabali txapa gainera ies egin dio pelotak, eta Gomezek ezin jaso. Horrek, bueno, konfiantza pixka bat hartzeko ere balioko du. Ez du pelota ondo jo. Bai, tantu egora da Landabe. Baina horrek ere balio du. Saki oso ona ingoan, Oso sake ona Alvarezek orain, baina Elorzek txapa gainean ipini dau. Ondo orain Alvarez egurrean. Ai ba, pena. Nahi dau Alvarezek jokoa nahastu aurreko parte horretan, Gomez bilatzen ari da, baina momentu arte Gomez txuku jolasten, eta ez da Gomez bere sarean jausten, da azkenean arriskatu behar du, Alvarez. Bai, eta gogotsu ikusteko ganera, Bai, Alvarez ikusten da gogotsu, arriskatzeko intentzio guztiakin, baina ez da erresa. Luze berriro ere Gomez. Ondo kasu honetan berriro Ibarzabal. Oso ondo gero mostuten. Bai, ikusten dau, Oiel Elorzek ikusten dau Ibarzabal atzean geratzen ari dela, eta orain azkenengo pelota hauek txapa gainean kortada antzeko bat, iruterdi laura bilatzen ari da. Bai, ganera guztu ikusteako, errez joaztuten. Bai, ikusten da, berak daramala partiduaren pisua, da bera dominatzen ari dela, eta oso ondo, pelota guztia gozatuz, eta bere atzeko parte hori ondo Alvarez orain, baina Elorz hor dago. Atzeratu Gomezek. Kanpora. Atzeratu Gomezek. Ahalik eta gehien atzeratzen saiatu da, baina Alvarezek kanpora. Izan da hemen protesta batzuk izan dira, baina gu gauden tokitik nahiko argi ikusi da pelota horrek. Marratik kanpo jo duela, kontrakantxan jo duela. Ondo Alvarez orain ere. Oso ondo Alvarez. Azpitik hormara behiatuten, eta sake oso ondo. Bueno, Markinatik ikusten da, Markinatik ere jendea etorri dela, ezta? Markinak 2-3 tanto jarraian egiten duen bakotzean hemen iskanbila sortzen da, da Markinakoak denbora pasa etorri ez direla ikusten da. Alvarez, kasu honetan, azken sake bi hauek oso ondo, motz atera eta oso ondo ateratzen ari da. Arrisko asko hartzen, eta orain laburregi. Izan dauz Alvarezek oso labur ateratako 3 sake, eta oraingoan laburregi. 29. Bueno, partidu hau bukatuta ez dago, baina ja bideratuta dagoela
esango dugu, baina Azken bintatuak falta ondio gara. bai, azken bitantoak, orain Saratamarrak pelota aldatuko dute, eta ikusiko dugu lehengo pelota berdinarekin jarraitzen duten, edo sake aprobetsatzeko beste pelota berri bat aterako duten kantxara. Pelota berria la uste dut Txaber, apurre bete bizia nik uste izango aterako dira. Nik Azken uste- bitanto txant. Bai, nik uste Mikel Garziak euren botilleroak pelota aldatzeko esan diela eta pelota hau barria dela. Orain Gomezek ere nik uste pelota honekin bere sakea aprobetsatzeko aukera izango duela. Eta Aber Ibarzabalek zer ikusten dugun pelotanekin zela moldatzen den. Berriro ere, bueno, oso ondo, altura ondo eman, Ibarzabalek eskumarekin, ondo libratu, da ondo eskuan pelota sartu. Ikusten da, Ibarzabal atzetik aurrera ondo joaten da pelota bila, baina ez du eskuma horrekin konfiantza ematen. Orain ere, galdu du, ez dakit, eskuan zehozer zalantzerik edo minik izango duen, edo ez. Batzutan oso ondo sartzen du pelota eskuan, beste batzutan jauzi egiten jako pelota. Ez dakit zehozer arazoitzuaren bat, edo zehozer izango duen, baina eskuma horrekin fallo ugari egiten ari da. Azken sakea, Saratamoko bikotearentzat, berriro ere Gomezek luze atera, jaso, Ibarzabalek nahi bezain beste altura ez dio eman, orain txapa gainean Ibarzabalek, da oso ondo. Oso ondo kasu honetan, Ibarzabalek dejada txokora, oso ondo kasu honetan, esan behar da, bueno, Alvarezek elor pizkat molestatu dela, baina ez da, beste munduko eser izan, ez da? Ez da izan buelta motoko mugukoan. Nahi gabeko kontu izan da, eta horre Alvarezek ere ezin izan du eser egin, ezin izan du alde egin, eta bueno, azkenean Markinako bikoteak ere 11 tanto egin ditu. Behintzat markagailua txukuntzea lortu du, eta ikusiko dugu aber, orain Alvarezek arriskuak hartuta oso ondo berriro ere Alvarez labur aterata, ez da sobera hundirik, baina badara matzaia 3 lausak esartun da labur eskerrera, eta Bai, ez da guztiako sake bat zabala egiten dauela, bestea laburrean hor marantza, eta apurbe hori bai aldatuz. Elorze kasu honetan jaso, txapa gainean ipini dau. Ez dira ulertu orango honetan. Bai. Orain honetan ez dira ondo konpondu, Saratamoko bikotea ez da ondo konpondu, atzelariak eskatutako pelota behar zena, hitz egin ez dutelako, batak eta besteak pelota begira eta inor jobarik. Eta Apurke Markina gorantza. honelakoetan badakizu zer gertatzen da, oie? Batzuk ezer galdurik ez, da bestea partida irabazita ikusi dute, eta urduritasuna dala eta urduritasuna ez dala, batzutan honelako bueltak ikusi daitezke. Oso zai daukie, baina orain dino galduta ez dago eta burrukatu behar da. Bai, ganea atxetik datorrena konfiantza handia gazago momentu honetan, eta ondino karren, tantu txik egiteko aukera badekie. Ondo, azpi-azpitik,
Alvarezek. Bueno, bukatu da. Alvarez gantxo bila joan da txapapera bota dau. Bueno, 22 eta 13. Lehen esan dugun moduan, mutiko gazteak, urduritasuna, eta honelakoak gertatzen dira. Lehenengo puntua, Saratamoko taldean entzat, eta Saratamo momentu honetan 1-0 markagailuan. Ea orain norbait elkarrizketatzeko aukerarik dugun, norbait pelotarinen bat hartzen dugun elkarrizketatxoren bat egiteko, eta Oier joan da Elorzen bila, Elorzek berak pelotari moduan zer ikusi duen, partidu oneri buruz zer esaten duen. Hemen datoz Gomez eta Elorz galderatxo batzuk erantzuten. Bueno, Oier, zelan ikusi duzu partidua? Hasieran nahiko erraz, tanto asko egin ditugu jarraian, gero bai diferentzia asko hartu dugu, baina gero azkenean ez dakit, tanto asko egin digute jarraian eta hori min asko egin digute. Bai, ikusi duzue igual partidua ja erdi irabazita edo igual pixka bat errelaxatu edo insarete, da horre egin dituzue akatz batzuk, baina ikusi da zure esker bizi horrekin min asko egin duzu latzien, ezta? Bai, hor relaxatu gara, 21 tantura heldu garenean, uste duzu amaitu dela partidua, baina ez. Eta bueno, bai, Aimarrek ere bere lana oso ondo egin du, eta biek batera 22 heldu gara. Bueno, sorionak, zuek zuen bete beharra egin duzue, aber zuen kideak suertea duten, eta ikusiko dugu zer gertatzen da hemendik aurrera. Ia irabazten duten. Bale, eskerrik asko. Bueno, hemen dekogu Gomez, Saratamoko aurrelaria. Da zelan ikusi duzuzuk partidua? Hasieran fuerte hasi gara, baina eskenean nerviak edo. Lasaitu gara eta ikustia markagailuan. Hasi dira egiten tantoak eta... Oierrek esan duen moduan, ezta? Igual oso errez joan da partidua, inongo arazo barik, eta ikusi duzuenean irabazitzat, hor akatz batzuk egin duzue, baina orokorrean oso partidu txukuna, oso serio, eta ondo jolastu duzu, ezta? Bai, nire ustez hasieran ondo, baina azkenean hori, hobetu beharko dugula, final batzuetarako. Bueno, sorion du, eta Oierri izan da moduan, suertea duko zuen urrengo partiduetan, eta animau zuen lagunak. Eskerrik asko.
Da Markinar bikote hau, ikusiko dugu gaurko honetan zer erakusten duten, baina oso bikote indartsua da. Bai, ez, ganera honein biek, ja, herriarteko 3 final zion jaztu da bi, eta ondo esauten duen momentu honek. Aner Iglesias, Zaratamoko aurrelari hau ere, oso, Bizkai ordezkatzen ground txapelketa ere jolasten egon da, horrek esan nahi du, oso maila honeko aurrelaria dela, da, kasu honetan, urdineri, Zaratamoko bikoteari suertatu zaio sakea, ikusiko dugu, zelan sartzen dira partiduan, eta ze pelota mota kantxan ikusteko gai garen. Lehenengo saketik hasita, ikusi dugu Iglesias arriskua sortzeko goguekin dagoela. Orain beno arte etorrian, zeir arte, bera joteko, nik uste, berak hartuko duela partiduren exigentzie, eta oin arte, pelota kaso guztiek, berak. Bai, hartu beharra dauko, ezta? Berak eraman badau bikotearen pisua, bera da, naiz eta Martin Urrutiko etxea, bera ere oso pelotari txukuna izan, Aner Iglesias ohituta dago maila honetako partidua jolasten, eta berak hartu behar ditu arriskuak. Ikusi dugu, orain honetan, zelako bi pareta bota dituen, Altunak berak ere sinatzeko bi paretak egin dituela. Ikusgarria izan da. Ikusgarria. Eurola bertan zegoen, baina mugitu ere ez da egin. Arriskoa sortzen Iglesias, eta honek partidu guztian zehar, honela jolasteko ahalegina behintzat egingo du. Bai, ez. Etxetik baki zelango ideak aztor bardan, eta holan izango ala. Markinarrak bikote moduan gehiagotzat direla esan beharko dugu. Baina, karo, kadete mailan eurak ere galdu dute partidua, presioa izango dute, eta ikusiko dugu zer egiteko gai izango diren Markinarrak. Momentuz Kalbo ondo, altura bilatzen eskumarekin, da atzelaria bilatzen, momentuz Markinarrak. Aner Iglesias boleaz orain, aldun guztietan, eskuma bolearekin. Bai, ez, partidu gatxadeko gaur biren kontra egiteko, ez da ganea, ez die donor, ez da? Kalbo atxetik oso ondo gabilen pelotari da, eta Gurrola aurretik amaituten da bekonean. Bai. Ez dauko Zaratamoko bikoteak ez dauko bat ere partidu erresa, baina, ikusiko dugu ze gertatzen den, momentuz Kalbo pixka bat motorrak berotzen ari dela esan daiteke, baina uste dugu printzipioz orain egin duen moduan Kalbok atzean dominatuko duela. Mikel Legurrola eta Markel Kalbo ikusten da, pelota bizi darabiltzate, atzeko Martin aurrekotzea bila, da normala da, ezta? Aner Iglesias aurrean oso arriskutsua da, zertan aurrean arriskuak hartu, atzean, nik uste dut atzean kargatuko duela partiduaren pisua, da gero Egurrolak aurrean daukanean, hau ere sartzeko aleginetan ibiliko da bintzet. Bai, ez, partidue apurbeto gogortu gure hori eta tantuek bere aldera ekarri, partidu atxean karga bat hori eta dekienan amaitu, ezta? Alan dabe Aner saiatuko da bere partidu egiten, alde eta gehien sartzen eta arriskue
egiten, ez teko partidu erreza, baina, bueno, oin arte holan ibili da txapelketa guztien eta partidu asko eta asko irazi eus. Ondo orain Egurrola, saketik hasita. Ikusten da, Egurrola berak ere aurrean bildurrik ez dukola. Baina, momentuz behintzet, Kalbo ez da bere momentu honean. Eta ikusi behar dugu, ze aurrean Egurrola pelota hartzeko, Kalbok berak atzean dominatu behar du, ezta? Bai, ez, bestela oin ikusi egune. Anerre bi pelotaka dauki eusora horren eta bi pelotakaetan tanto amaitu. Bai, hori Iglesias aurreko partean oso trebea da. Gogoratu, Egurrola ondino kadetea dela. Eta, bueno, gogoak izango dauz aurrean jolasteko, bere gogo horri eutzi egin beharko dio partidu hau aurrera ateratzeko. Da aurrean lehaut barik, atzean kargau partidua, ez da? Oso ondo momentuz Aner Iglesias, da Martin Urrutikoetxea ere, bueno, berari suertatu zaionean bere lanak momentuz ondo egiten. Ondo. Ondo jokarren bakarrik hasiera da, eta ikuskogu holan jolazute partidu luzea ingoako behar bada. Sake labur, orain honetan Iglesiasek. Sakea labur, eta sake bueltan justo Egurrola txapa gainean utzi eta gero ez du alperrik galdu Iglesiasek. Txapa gaineko bikaina. Ez, horre esan sartzen atxamar bat ez. Ez, bikaina. Bueno, hemen behintzat animo falta ez da, eta nabari da partidu honek tentzioa duela. Bai, giro oso polita frontoian. Ikusiko dugu, zuk esan da moduan oier, ia Iglesiasek ez zaion partidua luzeegi egiten, berak hartu behar bai du partiduaren pisu guztia, da partidu 22 luze egingo da, baina bueno, momentuz, 3-1, Zaratamo aurretik. Bai, ez, eta oin nima dago, ez, fresko hauenan alik eta tantu gehien, oin lortu du. Oso sake ona, Iglesiasek, luze, saspiko marra bilatzen, eta ez dakit nahi eta nahi gabe izango da, baina momentuz Aner Iglesias zabaleko marra bilatzen ari da. Hor atzelari guztiak izaten dute arazo gehiago, bere lekuz kanpo jolasten dutelako, baina momentuz Iglesias zabaleko marra bilatzen ari da. Da 4-1. Berriro ere, Iglesias sakera. Orain honetan txokora. Iglesiasek atzera. Zaratamarrak, esan behar dugu, markinak atara duen pelota berdinarekin jarraitzen dutela. Kalbo, beste pelota bat galdu du orain, Etzerre zuen pelota bat. Ez dugu Kalbo momentuz ondo ikusten. Urduri antzean nabaritzen dugu Kalbo. Bai, ez ezin pelota gozatu. Ez, pelota gozatu bari dau. Da, peiok euren botillorak ere, bueno, ikusten dau. Euren bere mutikoak ez dauzela partiduan sartunda. Denbora askatu dau. Ea pixkat mutikoak euren onera etortzen diren. Ez dute nahi Zaratamokoak otzitute geratu nahi, eta Zaratamokoek badabiltza hor, pelote 8 labur bat egiten pelotarekin. Bueno, badatoz berriro ere markinarrak, ikusiko dugu aber, geldiune honek ondo egin dien, edo ondino
Kalbo urduri egoten jarraitzen duen. Bai, ez, partidua purbet aurre ataten babide, gatzukik hori buelta moteko. Bai, Anerrek, berak alduen guztietan sartuko da, baina markinarrak ezin dira jauzi akatz horretan, aurreko akatz horretan, markinarrak euren partido luze atzean jolastu behar dute, eta adibidez, sake horrek hori atzelariaren sakea, atzelariak eramateko sake hobea zen, aurrelaria saltzeko baino. 6-1. Hau ere... Praktika jolastu da hori gorriek. Bai, nik uste dute Eurolak aurrelaria libratu, berak sake duenen eskerreko pareta ikutu. Bai, ez, eta gero... Kalbori apurbete seguridade emon eta partiduen sartutea. Bai, ondino partea luzea da, baina badakigu... Holango takada kontuz. Holango takadak gertatzen direnean, gero partidori buelta ematea saia izaten dela. Bueno, bigarren sake bat eraman gabe itxu du Egurrolak orain. Iglesiasen ikusteot Egurrolari berari ateratzen ari zaiola gorputzera. Da Egurrolak esan da moduan ez du pelota pasatzen izten eta nik usteot pixka bat gehiago itxi beharko liokela bere atzelariari sartzen. Momentuz Martin Urrutiko etxearentzat partidu erresa. Badoa berriro ere, Aner Iglesias sakera, sake laburra egiten du honek. Sake oso ona berriro be. Sake oso ona. Da Kalbok eraman beharreko beste pelota bat, eraman itxu du. Nik uste dut, oier, momentu honetan Kalbo... Apurbet burumakur ikuste dut. Bai, burumakur ikusten da. Burumakur eta mamuak ikusten ote dagoen. Aki ganera hau partidue berentzako definitibo izan leikela eta irabazi barreki bai ala bai. Bai, markinarrak lehen esan dugunez, markinarrak kadete mailatan galdu ondoren, derrigortute dauz partidu hau eta hurrengoa aurrera ateratzen. Berriro ere, Iglesiasek labur, da Markelek ezin pelota txapa gainean ipini. Nik uste hoin igual peiok deskantzu hartuta ona izango zala, Txaber? Iglesias momentura arte berak bere eskusakea duenean mina handia egiten. Ez, ganera ikustako sakea laburrean atatzen, Markel aurrera ekarten eta Egurrola hori, apurbete urduritasune edo ez da izaiti, sartu iten da eta katxak egiten. 9 5 sake direkto, esan daitek izan direla. Asko dire. Orain luzetxeago, zazpiko marra bilatzen, oso ondo, kasu honetan Kalbo, pixka bat entrega hoin dau pelota. Da berriro, Iglesias bere saltzan, pilota horra aurrean duen bakotzean, jotake. Oso ondo Aner, aukerako bakotzean aprobetxaten. Bueno, esan daiteke orain Kalbo hasi dela pixka bat pelota gehiago gozatzen, da Iglesias pixka bat atzeragotik sartzen derrigortzen. Apurbet gia hori ma ondio karren Txaber, Aner hor da biro, iruterdi lau parean sartuten, eta apurbet minin gure badeurie, atxautik sartu da, eta gero lan Markele, Mikele pargatu aukera aukiko aurrean. Bai, oin ikusi dugu moduan, bueno, Markelek bere jokoa pixka bat erakusten badu atzean nagusituko da, baina momentura arte behintzet ezin izan du, eta ikusiko dugu orain pelota aldaketa honekin,
Markinarrak euren jokoa egiteko edo euren jokoa ekartzeko gai diren. Lehen esan dugun moduan, nik uste dut Egurrolak berak pixka bat eskerreko pareta ikutu beharko zuela, Iglesias behintzet ez airean sartzeko. Bai, ez? Zaketia hasi aprobete tanto minetan, horma ikutu, anerkendu, eta horti aukerak aprobetxetan. Bai. Bueno, orain Markinarrak protestaka, denbora larregitxo pasaten dutelako Saratamokoek pelota bueltatzen sakera egiteko. Sake oso gatza izen da eramateko, Txaber. Bai, oso sake zai eraman du Iglesiasek, oso ondo ateratako sake izan baita. Hordeko Kalbo, ez du altura larregirik. Eta lehen esan da moduan, oier, ez dute eskerreko pareta ukitzen orduan Iglesias, beti bat eta beste bolea sartzen da. Ba, ez, eta horre ganera miniteaneko egunereko gaur, Ikusten da, Aner Iglesias alduen bakoitzetan. Urrutiko etxea, bere lanean ere. Kanpora. Bueno, Estabil gaurko gunean fin Kalbo. Ez dakizuk zelan ikusiko duzun partido ayer, baina ni behintzet Urrutiko etxea oso tranquil partidoari aurre ematen, da bere partzelatzua oso ondo kubritzen ikusten dut. Bai, eta baki Anerrek bere zatien baduela eta bera horratxetik pelota eroan eta beste guzti Anerren kontu eratzen dela, ezta? Bai. Eta ganera Aner ondo abil, así que ikustako ganera disfrutetan kantxan. Bai. Nik uste dut Markinara prisa antzean dabiltzala, ez dakit... Markagaion kontu, Txaber. Bai, markagaion kontu izango dira, baina ez dira joko horretan sartu behar, Saratamoko bikotea joko horretan komodo sentitzen baita. Markinarrak tranquil jolastu beharko lukete, baina nik uste dut prisa kantzean dabiltzat dela. Berriz ere Iglesiasek, labur, sake azpitik. Partio erdi eginde eta aurreko partio moduen itxura urdineko behintzet. Bai. Momentu arte behintzat, Markinako atzelariak ez da bere jokoa erakusten ari, eta oso zuri ikusten da, ez dakit urduritasuna, berak bere buruarekiko konfiantza falta, edo zer gaitik. Presiñoa, tentsinoa, bebaio... Baina ez da kantxan berea ematen ari. Berriro ere, Peiok denbora eskatu eta bere mutikoa deitu ditu aulkira, ea pixkat serenatzen diren edo zer, 12tik 8 sakez izan dira, oier. Bai, ez zer aldatu badabie partida aurrera eta gure horiek. Ba, danak aulkian eserita, Urrutiko etxea izan ezik, Urrutiko etxea ikusten da oso fresko eta jolasteko gogoz. Esan dugu berak ez dauko presiño larregirik, bera da bikotearei esan daiteke aulenetarikoa eta berari tokatzen jakon lanean behintzet oso momentura arte oso ondo eta txukun betetzen bere lana. Ondino Markinak badeuko gaia euren jokoa erakusten badute
partidua buelta emateko. Bai. Baina lan erdietan 12-2 partziala. Bai, ez hori bakarrik, kantxan be ikusten da urdinek hobeto abizela eta min handiago egiten eurie. Bai, arrisku gehiago sortzen dute eta markinakoek momentu ente behitzet ez dira ari aurrelaria Aner Iglesias aurrelaria libratzen. Pelota zuzen darabiltzate, eskerreko pareta ikutu barik, da Anerrek alduen guztietan, naiz boleaz, naiz esker gantzoz, sartu egiten da. Orain honetan ere, Aner pelota bila joan da, kasu honetan, Larregi gurutzatu dau, eta kanpora joan zaio pilota. Horra handeko zan guztiek sartu inbada, ez tozekin gogolango askorik ikuste, así que ondo botatako izen da, kanpo jandako, bai ondo. Ikusten da hemen gradan 6 giro dagoen, tanto batetik bestera, markinarrak tanto egiten dutenean, zein Zaratamarra tanto egiten dutenean, zein ambiente daukogun frontoia. Berriro ere, markinarrak protesta, Zaratamokoak pelota Larregi eusten dutelako. Orain honetan sake on bat, eta markinarrak orain ere epaiak kargu hartzen Zaratamokoak denbora Larregitxo hartzen dutelako. Gogoratuko dugu markinakoak ez dutela zertan eman beharrik pelota aurkariari. Kortesia besterik ez da. Nahi badau markinarrak bere sakea duenean ez dio pelota ematen eta atara aldau. Ez da derrigorrezko hori egin dau. Ikusita Zaratamokoak ez dutela pelota ematen, orain Egurrolak jarraian pelota hartu da sakea egiten abiatu da. Pixka bat, Oier, partidua berotzen hasi da, berotzen hasi da, nahazten hasi da partidua, eta horren beharrik ez dago. Galera, Zaratamontzako intxomamentuen hau hasitea txarto tortek eki, Txaber? Bai, Zaratamokoak eurek partidua ondo bideratuta ukien, eta ez dute horrelako zirriborroetan sartu beharrik. Ikusten da, lehen esan dugun moduan, ikusten da markinarrak euren jokoa egiten badute, partidua iraultzeko aukera izango dutela, baina nahaztu barik. Ez dira zertan nahaztu behar, eta tranquil egon behar dira, kasu honetan. Baliteke, aurrerantzean ere, ikustea Mikel Egurrolak bere aurkariari pelota eman eztea. Hoi nemo indotxo, Txaber, ikusi hotxet. Orain, Mikel Egurrola ere, berak sakea duenean, min egiten,
eta ja badara matza 3 sake jarraian sartun da ja. Aner Iglesiasek naiz eta 2, 3, 4 edo 5 sake galdu jarraitu ingo dau, sartzen jarraituko dau, eta hori da egin behar duena, partidua aurrera ateratzeko. Ondo, Martin Urrutiko etxea, sake ona eraman da. Alegindu da, honetan, Anerrek ez dira ondo ulertu Zaratamoko bikotea. Anerrek ez dau jakin, Martinek eskatu dion edo ez, bata jo, bestea jo, hori sarritan gertatzen da moduan, oier, azkenean, fallo. Hala da, Txaber. Hori Martinek eskatu behar izan dako pelota izan da, ez dio eskatu, azkenean Anerre sartu da, eta falta. Oraingoan bai. Mikel Egurrola hasi da pizka bat eskerreko pareta ukitzen, Aner Iglesias libratzen. Bai, eta hortik hasi badire, Eta hortik hasi behar dira, partidu hau aurrera atera nahi badute. Bueno, zein Markinak, zein Zaratamok, sakea dutenean, batak zein besteak, mina handia egiten. Bai, bi aurrelarie oso ondo atatzen abiz ganera, eta aukera ekien bakotxean min handia egiten. Ondo sake luzea, ondo Urrutiko etxea ere. Orain, Aner badau bere deabrukeriak aurrean egiten, biparetak, gantxo, baina Kalbok oso ondo pelota atzeratu, da aurreko etxeak, Urrutiko etxeak eraman. Ordeko, Aner Iglesiasek pelota atzera, pelota luze, da Kalbok berriro ere utz. Ikusten da Kalbo pixka bat partiduan sartu da, baina oraindino ez da bere joko punturik onenean. Ez, bai, ikustako ez dala hasierako ardine bez, Txaber. Oin ikustako apro gustu daela, pelota gia hau atzeratzen eta partuen ikusite 13-8 bezala ondo jokarren partia asko egitea eta kontuz ondo jokarren. Bai. Egurrolak ekarri dau, esan daiteke, bueno, 12 eta 2tik 12 eta 8 irakarri dau, orain Kalboren utz bategaitik beste tanto bat egin dau Zaratamok, baina ikusten da Markina gai dala partidu hau ekartzeko berriro. Eta lehen esan da moduan, batak besteari sakearekin mina asko egiten, ikusiko dugu orain Aner Iglesiasek, sakea aprobetzatzen badu. Da bai, alan da, Markinarren 3. denbora eskatzen du euren botillero Peiok. Aner oso ondo sakean, sake zaila dira etxagentzat horre ganera, azpiti datozenak, atxetik, ondo sartu da Gerrie. Bai, eta atzelaria gainera konfiantza gabe dagoenean, horrek bere saiak izaten dira eta konfiantza bari daudenean, areta gatzago izaten da, bai. Bueno, hemen pelota giro ederra daukagu, ez dakigu nork irabaziko duen, baina behintzat frontoia horrela ikusita, polita da. Bai. Final ona izaten ari ganera oin arte, eta, bueno, esan dugune lehen, Zaratamo sorpresa izen gaurko gunean, eta arriskutsu hau gaurko gunean, hori, finala etxera erateko eta txapela. Bai, bueno, lehen esan dugu, Markinarrak favorito zirela,
baina jolastu egin behar, jolasten ari dira, da momentuan Zaratamok bat eta utz irabazi dio Markinari kadeteak irabazi dizkio, da juvenil mai honetan ere 14-8 Zaratamokoak horretik. Beste sake luze bat, Aner Iglesiasek orain honetan Kalbok ondo eutzi eskerrarekin, luze ipini, altura eman, da orain Kalbo pelota jobarik Ezin, bai. eusten ari da. Ikusten da pelota gainera etortzen ari zaio, da ez dau kolpe naturala botatzen pelotari. Ai, txarto joan da bingo duntan. Iglesias orain Aner bote lasterrean sartzeko asmoarekin, gauza raro bat egin dau, horre esan sartu beharrekoa, baina karo, esan dugun moduan, derrigortuta dau. Bai, ikustako txarrena hori da, ezta, kantxa asko berandekin baduela, eta aukerakoan bakotxan aprobetxo, ez? Hori, normala da batxutan aukera ez aproposonetan sartzea, eta hori, akatz batzuk itea. Bueno, ikusiko dugu orain, Mikel Egurrola sakera, sake labur-laburra, berriro ere esker pareta ikutu, eta tanto. Orain, ari da, Mikel Egurrola eskerreko pareta ikutzen, Berriro ere, Mikel Egurrola sakera, orain laburrago da beste sake bat. Esan dugu oier, lehen Aner Iglesiasek min egin duela sakearekin, baina oin Mikelek ere sake hartzen duenean. Bai, ez, bata zein bestea, sake dekien bakotxean, tanto asko jozte die sakez. Da, 14-11. Badatoz Markinarrak, bizkanaka. Ez, 11 eta bilu handi etxader, bai, oin ikustu dugu partxean nahiko luzeain da bizena Markinekoak. Bai. Mikel Egurrolak orain sakearekin asmatzen ari da, eta, bueno, pues Zaratamokoari kostatzen ari zaie euren partidua egitea. Lehen esan dugun ez da, hasikeran, Anerrek aprobetxen bade fresko hauen momentuen alik eta tanto egiteko, hori, azkenengo txampa honetan kosta indoko dako lako partida aurrera ataratzea. Bai, ikusi da orain, Kalbok sartu dao pizka bat pelotari eman dionean, bueno, atzean gehiago dala ikusten da, baina ezin partidua apurtu, bez? Ez dau partidua apurtzen, oso zuzen jolasten dau, da behin da berriz Iglesias bolean sartzen da. Orain Egurrolak tanto egin dau, esker gantxoarekin ez da ondo gozau, pelota erdibidean geratu zaio, baina nahiko izan da tanto egiteko. Alde bat aukeratu da dau, eta ana badoan ondo, eta bestela bakomeiak. Bai. Ez dau, zuk esan da lehen moduan, oier, ez dau kantxa guztia kubritzerik, berak kantxa asko kubritu behar dau, bostetik aurrera berak eramaten dau partiduko pisu guztia, orduan, bueno, aukera bat erabaki, da ondo irtetzen bada, ondo, eta bestela, beste kontu bat. Badatoz, lau pelotariak, berriro ere kantxan, pelota berdinarekin jarraitzen duten Markinarrak, eta badoa Mikel Egurrola bere 13. sakea egitera. Akatz larria oran hortan, Txaber. Bai. Akatz hauek ordaindu egiten dira, eta oso garrantzitsua da, bueno, arrisku asko hartzen zegoen,
da horrelakoak ere gertatzen da, baina akatz hauek orain urdineri... Bizitza. Hori da, bizitza, urdinak sakea, euren esku, da ikusi beharko orain sakea arrestatzen zelan konpontzen diren. Ez du bote ona egin, Aner Iglesiasek, Kalbok orain bai, jaso. Kalbo atzetik aurrera pelotaren gana doanean, ja, bueno, hasi da pixka bat gehiatzo gozatzen, Egurrolak ere itziten dizkio aurrean pelota batzuk, da ber, Kalbo pixkanaka, bere partiduan sartzen hasten den. Egurrolak orain, atzera. Oso ondo. Urrutiko etxea eskerrarekin, bederatzitik, pelota ondo libratuz. Berriro ere. Lehen esan da moduan, urrutiko etxea bere lanetan hor, txukun. Bai, eskerra gazganea hobeto ikusteako eskumagaz baino, Txaber? Pelota eramaten, eta Markinarrak pelotaso luzeak joten tantu honetan. Bai, eta Nerreri arnasa hartuteko pare bat pelotaka kendutea ondo etorkakoz be bai. Aner sartzen denean joko aldatu egiten da. Eta, bueno, orain boleaz zabalean dejadatxo bat bota dau, ez zuen ezer, are gehiago, Mikel Egurrola oso errez iritsi da, baina eman beharrarekin, kasik frontoiko eskumako atetik atera dau pelota. Urdinak oso patzada hundian ikusten dira, ez ordea Markinarrak, eta ikusiko dugu orain berriro ere Aner Iglesiasek sakea eta zelan eramaten duten Markinarrak sake buelta hau. Hori ben, itxako zantzatuteko Txaber. Beste sake bat. Zein batak zein bestea, sakeari etekina handia ateratzen eta mina handia egiten. Ez dakinik ba, Markinarrak zenbat denbora eskatuko zituzten jada. Bi bain itxako doiru. Ez dakit, nik enau esto kontau eta ezin dut esan, baina 2-3 denbora lau ez badira, behintzat eskatuta egongo dira Markinarrak. Ekarri dute partidua, bizi-bizirik daude partiduan, eta bueno, ontxe dute aukeratxoa, Zaratamokoek beste tanto pare bat egin eskero urrin joaten dira ja. Bai, 22. Partzial hori, gero eta horbila doki Zaratamokoak. Eta partide amaituteko gure hori, kostengoakie, bai, presiño giauk hori Markinako bi pelotari be bai. Bai, saien egin dute, ekarri dute, baina gero ikusten da eurek ere errez galtzen dutela pelota eta akatza bata dela bestea ez dela, hauek ere akatz larregitxo egiten ari dira. Pelota berdinarekin jarraitzen dute. Da Aner sakerako prest. Labur, Anerrek sakea. Kanpora beste. Egurrolak aidean. Eta kanpora pelota hori. Eta 18 Txaber, lau besterik ez. Bai. Alik eta harinen inbak hori tantoa Markinekoak partidez berriro bezartu gora berrien. Bai.
boladaka doan partidua dela esan daiteke, zein batak, zein besteak, bolada hundiak egiten ditu, gertatzen dena Zaratamoko bikoteak 18 tanto dituela, da Markinarrak 12 besterik ez. Bueno, hor dekogu berriro ere, Aner Iglesias sakera, sake luzea, eskerra bilatzen, ondo Kalbo, kasu honetan. Osta Egurrolak eraman. Ikusten da ze tentzio dagoen, eta, bueno, tantu guztiak hemen urrea balio dute, eta honek ere, naiz eta eskapadaz izan, berdin igotzen du markagailura. Mopa eskatzen ari dira. Izerdia dala eta pixka bat aurreko parteko izerdia sikatzeko. Mopa duna itzoten ari dira orain. Emoten dugu Anerrek saken gobela, Etxaber. Txon. Ontxe agiri da mopa duna. Bai, horrelakotan badakigu. Askotan ez da zer gertatzen, baina arriskutxo izaten da, lurra busti geratzen da, eta irristatzeko arrisko handia egoten da. Eta momentueten lesio bat izeteko mukoa. Bueno, garbitu dute ja, kantxa, da badoa. Aner prest, sakerako, nik usteot orain arte moduan, sakea altura hondirik gabe, azpi-azpitik aterata, eskerreko horma bilatzen joango dela. Ondo kasu honetan Egurrolak, ondo bere bikotea laguntzen, baina Kalbok ez du kolpea natural soltatzen. Eskumarekin ipini besterik ez du egiten. Gaurko honetan bintzet, eskerrarekin, eskumarekin baino asko hobeago ari da. Hortxe bai eman dio. Hola nin badeu, Urrolak, Anerre boleak adoan bakotxean, bera aurrera joan eta alik eta harinen danto amaitu. Bai, Mikelek berak ere badaki, Aner aurrera bolera doanean aurrera joaten da. Uniko Egurrolak ez dakit konfiantza larregi duen momentu honetan bere bikotean, baina bueno, kasu holan izan behar da, berak ere markagailu hau kontra duela arriskoak hartzen hasi behar du, eta ikusiko dugu orain, markinakoek eurek sakia izan da, aprobetxatzen duten. Orain oso ondo Mikel Egurrola, saketik egurrean. Urrutiko etxea lehenen ere esan dugu, baina bere lanan ikusteot txukun betetzen, atzean ondo eusten pelota. Bai, ez gehiago ezinak oskatu bez. Ez ditu pelota askori galdu, eta, bueno, bere lana bikain betetzen. Oso ondo, Markel Kalbo kasu honetan, pelota oso ondo atzeratuz, da Mikel Egurrola egurrean. Oso ondo Markel, altura bilatzen pilotari, 10ean pilota ibiltzen. Orain bai, orain esan daikegu aurrean tanto honetan ikusi dugun Kalbo, ohituta gauden ikusten gauden Kalbo, ohituta gaudena ikusten dela. Hone bai, eskuma hori bizia du, da momentu honetan erakutsi dau berak ere, pixka bat partiduan sartzeko bada,
Ia lar berendu estan. Bai, ez dauki margen askorik, baina ondo Urrutikotxea, eraman Markelek atzera, ongi, frontixean altura eman da. Sartu da Iglesias berriro ere, eskumoa bolean. Ondo Urrutikotxea berriro ere, Markelek luze pelota, Aner Sotamanos lautik, eta beste akatz haundi bat Markel Calvorena. Ezer ez zuen pelota eskumarekin, pixka bat geratu egin jako, da ez da gai izan txapa gainean ipintzean. Momentu txarra, holango akatzak egiteko. Saratamokoak pelota aldatu dute, da nik uste dut, orain honetan sakearekin lehen bezala Aner Iglesiasek asmatzen baldin badu behintzat, partidua bukatu dezakela. Luze, eskumara, oso ondo, Calvo, pelota eraman, Anerrek eman, atzera, Calvok eraman, orain pixka bat gehiago gozatzen, Aner atzeraka, bostetik Aner, eskerra biatu, eskerrarekin oso ondo berriro ere Calvo. Urrutikotxea, txukun, baztertu pilota, Anerrek eman. Hemen dator atzeruntz Calvo, Calvok ondo. Baina ikusten dugu lehen esan moduan. Calvok ez dio garbi eskua botatzen eskumarekin. Beldurraren gauzak edo ez dakigu zer, baina eskuma hori ez da Markel Calvok normalean izaten duen eskuma. Orain ere, Aner Sotamanos joan da, baina min hartu duelakoa dekot, oier. Bai, nibe bai, Horra txamak puntagaz jo dago pelota, Bai, eta nik uste minberatu dute dekola bintxo bertan. presak antzian sartu da Atzamar puntagaz jo dau pelota. Bai, ez nik uste hotxete gestue zelan Martinek ez dutxen eskatu, eta ikusi da sartu beharra dekola, eta, bueno, hortik etorrako akatsa. Bai, bere atzelariek ez dago eskatu, orduan derrigortuta izan da. Bera sartzen, da alan egin dau, baina kolpe txar bat hartu dau Atzamarrean. Momentu klabea, Txaber. Bai. Ikusten da, markinakoak ez dute inongo segurantzarik ematen, edozein pelota, eser ez duten pelota galtzen dute, da orduan ikuste dut, Saratamokoak eustearekin nahiko izango dutela. Baina, ikusi behar, eusteko gai izango diren, edo ez. Hor gero eta horbila dauz. Mikel Egurrola orain arte oso ondo ateratzen egon da, eta ikusiko dugu zer gertatzen den, baina Mikelek berak ere, sakearekin min egin dezakela erakutsi dago. Orain ere Mikelek labur, osta, eman oso ondo. Pelotaka oso sona. Calvok orain honetan ondo. Orain bai. Pizkanaka Calvo bere onera datorrela dirudi. Kolorea ere hain txuri ez dau. Ja pizkat gorritzen ari da. Zuk esan duzun, oier, berandu egi ez bada, oraindik, Calvok bere
bere eskuma bikain hori erakusteko aukera izango duela pentsatzen dut. Sake oso ona egongo bai. Hori bada, bez? Azpitik edo eta goitik horma bilatu, Anerrei kendu eta esperao urrungo pelota kasan da tantuteko aukera izatea. Bai. Bueno, bertan dauz. Sakea markinarrana da, 18 eta 20. Ez dago akatza hundirik egiteko margenik, baina bueno, oraindik ere markinarrak bizirik. Oraingoan be, sakea hormagaz. Urrutiko etxeak oso ondo eutzi pelota, Egurrolak eman da ona nahiko indu Urrutiko etxeak oraingo honetan Zabaleko pelota hori eramateaz. Oso ona. Hor ikusi dugu Mikel Egurrolak daukon kasta. Markagailu honekin aurreraka joan da txokoan Gozo itxi. pelota gozo itxi da 18. tantoa egiteko. Amaiera gogorra izen bala emoten da betxa, ber? Bai, amaiera ezin hobea. Hemeretzi eta 20. Denbora. Zaratamokoak denbora eskatu dute. Eta behar dute egia esan. Pixka bat, nervioak bere onera ekartzeko. Eta ikusiko dugu, zenbat balio duen sakea ondo aprobetxatzeak, Oier. Bai. Lehen esan dugune, bai, bat zein besteak sakea dekien bakotxean. Beharen arma eta deiko bat da eta etekin handia aterate. Bueno, 19 eta 20. Saiena egin dute. Markeinarra partidua ekarri dute, bertan dauz, da orain, ea nor burua hotz mantentzen duen oso garrantzitsua izan daiteke. Badoa, Egurrola berriro ere sakera. Lauean bote egin. Ondo Aner. Zelan erantzun duen berriro ere Anerrek eskun bolearekin. Zaratamokoak nik uste dut urduri pintzen ari direla, ikusi dute partidua irabazteko gai izan direla, baina orain lehen markinari gertatutakoa eurei gertatzen ari zaie. Urduritasuna. Giro oso polite frontoian, Txaber. Oso ondo Urrutiko etxea, pelota eraman. Anerrek aurreraka Sotamanos. Oso ondo Anerrek pelota txokoan utzi dau. Egurrolak oso azkar ibilia, Oso azkar ibili da. Eta partiduko pelota izan zitekena, jaso, gero Anerrek berriro ere, bueno, kolpea azkar bota nahi, eta azkenean fallo.
eraman Anerrek, osta, Kalbok eman, Anerren eskuin boleaka da. Orain komediak, Kalbok eraman eskumarekin, pelota txapa gainean, Anerrek txapara. Urrutiko etxeak, ondo alturarekin pelota eraman, Kalbok eman, pelota txarra. Pelota ona. Oso ono! Eta azkenean Markinarrak 22. 12 atzetik joan da, azkenean Markinarrak partidua ekartzea lortu dute, ikusten da zein garrantzi izan duen partida honek, oie. Bai, jakin nabi, hemen desiuko zala txapeldue, eta ikusten zelan Markinekoak zelango postasunekin oitxe berta, eta en cambio abitu Anerrek eta Martine zelango desilusioa. Bai. Oso ondo, oso partidu hona izan da. Denetarik eukin dugu, jokoa, intentsitatea, denetarik izan da, baina azkenean Markinak eurentzako puntoa. Momentu honetan, Markinak juvenil mai honetako partidua aurrera aterata, final hau berdintzea lortu dute. Markinak bat, Zaratamok bat. Zaratamok euren puntoa atera du, kadete mailan, eta Markinarrak juvenil mailan euren puntoa aurrera ateratzea lortu dute. Hemen ditugu Markinako jokalariak juvenil mailan, Mikel Egurrola dekogu hemen, esan dugu lehen ere, kadetea izan arren, juvenil mailan jokatzen ari dela. Zorionak, Mikel. Eskerrik asko. Bueno, partiduan txarto sartu zariela esan daiteke, ez dakit urduritasun kontua, prisak antzean, baina partidua ekarri eta buelta eman diozue. Bai, bueno, ni pertsonalki bastan tranqui senti izena, baina Anerra ha sido oso fuerte eta ez dugu jakin nun sartu izan. Berak atropella bituzkun berak golpiaz oso ondo joatu berak, eta hasia siguiendo izan ipini, gero ja aurkire etorri, pedio que lasaitxu beharra demozko, eta bueno, gero ja nik uste dut sendotu bazela, da partidu lortze atatik lortu bai. Ba, izuk esan da moduen, ez da, ikusten zen, kanpoti behintzet, zu zeu nahiko txukun hasi zara, zure jokoa ondo betetzen, igual Markel Kalbo izan daiteke bere mailatik pixka bat bera urduritasuna edo pixka bat zuri nabaritu dugula, baina batak besteari, zein Markinak Zaratamori eta zein Zaratamo Markinari, tanto asko sakez egin diozue. Bai, pelotak bastante bizisek izan dira, frontoaren asko korritzen izan azpitxek eta biso pesak eta minan duxeko. Da, bueno, bai, hasia, ni bastante tranquili bilena, baina, bueno, gero hor ikusi gunin juten da, gero partidutik pixkat urten mugun, ega biso penik uste, eta, bueno, azkei lortu du eta tranquil duara. Ba, zorionak, eta ikusiko dugu orain, 3. partidu honetan zen gertatzen den, eta anima hau zure taldie. Vale, eskerrik asko bengo. Eskerrik asko. Zoriona, Markel. Eskerrik asko. Bueno, ikusi da, zelan hasieran, nahiko eskaz sartu zaran partidura, ez dakigu, nervion kontu izan dan, edo prisan kontu izan dan, edo segaitik, gero partidua ekartzea lortu duzue, da ekartzea baino, irabaztea ere lortu duzue. Bai, hoxe, hasieran Iglesias topera hasi da, da gero lotu tebilia, asakik kostau resteti, da min asko izku, baina, bueno, gero sufridu, partio batati lortu, da, bueno, aposik irabaztiaz, bai, hoxe. Bueno, gu egongan esaten ez da, zuk normalean, hainbeste fallo eta pelota gehiago astintzen duzu, normala da, final baten, urduritasuna dago, irabazi beharra zenuten, bizirik mantentzeko, eta hori dana igarriko zenuen, ez da? Ba, nervixo eta ziren, galtzen behar du, finaletik kanpo batuko ginen, da, bueno,
baina lotute, hilina eskuminaz behezin gozau, izkerraz, pelotatzik behera jauzita, bai, ez gai hili komo partiduzti izen baina, bueno, esatzen mogun, sufridu da, hoxe, aldo hundanaz partidu aurra eta bai. Oso ondo, hori da, sufritzaz gain partidu aurrera atera duzue, sorionak eman besterik ez, da oin anima duzuen taldekideak, eta ea suerte duzuen. Bueno, eskerrazko, bai,
guztia. Bueno, bueno, Arratsaldeko azken partiduen kanporaketa bana doala, Markinatik, Josu Agirremaioa eta Alain Pujana. Eta Zaratamotik, Isai Mandaraz eta Beñat Garzia. Epai lanetan, Humberto Alzaga eta Juan Carlos Garrofe. bueno, Oier, lehen ikusitakoa ikusita, ea orain zer gertatzen den, ez da? Momentuz, txapa urdin, lehen ikusi dugu juvenil mailako partiduan, Markinarrak azkenean, partidu osoa markagailuan atzetik joan da irauli egin dute markagailua, eta 22 eta 20 irabazteko gai izan dira, 12 eta 2 galduta joan da gero. Bai, ez, partidu nahiko itxuretu eduki eurie, bai, azkenengo txanpa arte joaztu badalez, bitu, 22 eta 20 azkenengo momentuen. Azkenengo partidu honetan erabakiko da aurtengo herriarteko hau, aurtengo 53. edizio hau, eta ikusiko dugu. Partidu honetan be, lehen esan dugun, ez da txaber juvenetan moduen. Partidu gorri izen bako zan, edo gorri urtetan nire favorito, bai alan dabe, jokatuen bada. Bai, teorian, oso favorito gorriak, Markinarrak izan beharko lirateke, baina ikusi behar eta jolastu behar. Ikusiko dugu, momentu honetan, Isai Mardaraz sakera, hemen bai, partidu honetan, lehen berotzen egon diren moduan, ikusi dugun moduan, hemen bai, pelota batetik bestera alde handia dago, eta Bai. Pelota askoz oso ondo. Efekta egin zean botatu da Bueno, Isai Mardarazek lehen aukeran eskerrarekin txokora dejada bikaina eta lehen tantotxoa bere partikeran sartu dago. Tanto oso politetan. Ondino, pelotariak pixkat berotzen ari dira. Ikusiko dugu, honek ja ez dira inumeak, honek senior mailako pelotariak dira. Ohituta dagoz klase honetako partiduak jolasten, hemen suposatzen du ja bakoitzak berea eman beharko zuela. Ongi, Pujana atzetik aurrera, ondo eskatuz, da pelota luze atzeruntz. Esan beharra, Beñat Garziak ez dagoela, aurrelari bezala egin duela pelotan, atzelari bezala egin duela pelotan, gaurko honetan ikusiko dugu, ia lan larregi pilaten ez zaion, baina momentu partidu hasiera honetan behintzat, txukun antzean, eta ongi pelotean, ez da, oier? Eta aspaldi uste dute ez da bera holango partiduetan jolazten, eta itxure ona.
hor Josuri ez dago kentzen oso arriskutsua da eta tantu segiduen amaituko dago. Bai, Josu Agirremaioa badakigu biterritik aurrera oso trebea dela, da aurrean hartzen dituen pelotak oso ondo bukatzen dakiela, orain erakutsi duen moduan. Bueno, esan dugunez, lehen pilota bat, Urdinak ateratako pilota, oso pelota noblea, oso pelota jolasteko pelota, baina ikusi da orain Markinak ateratzen duten pelota, soinua bera ere, beste era batekoa duela, askarragoa dela, eta pumparen pilota dela. Bai, partidu klase desberdin ikusiko goen pelota bakotxetik bestera. Juvenil mailan esan dugunez, garrantzitsua zen sakea, da nik uste dut Markinakuek orain ere sakeari etekina aterako diotela. Ikusi da berriro ere, orain Zabalera gantxoa aurrean hartu dauenean. Bueno, hartu eta maitu. Izegi oso ondo sartu dela esan daiteke, ezta? Bai, sarteko pelota izen da. Laguntziarren, uniko alturarik ez diola eman, eta aurrean geratu dela, baina bueno, sartzeko pelota zen, sartu da, eta gero Agirremaioak oparitxoa eskartu dio. Badoa berriro ere, Agirremaioa, sakera. Berriro ere Mardaraz boleaz, eskuma boleaz, eta lanak orain Beñat Garziarentzat. Hasiera honetan behintzat ikusten da Pujana bera ere pelota oso ondo eskumarekin gozatzen, aurrean Agirremaioak izten dituen pelotak ondo gozatzen, eta Beñateri bizkarra erakusten. Partidu holangoa izango da, ez da? Pujana baminetan eta Josu dekon bakotxean, amaitzen zaiatu, eta, bueno, izaieke ez teuekin holango aukera erresik batetik edo bitik, bueno, bere aiten zaiatu bada, iruti badame, eta bengoan bazako urten, holan zidu bada. Orain ere, saiatu da, ikusi dugu, zelan saiatu den, ondo sartu da pelotaren azpian, baina ez da bakarrik pelotaren azpian sartu behar, txaparen goikaldean ere ipini behar da pelota. Luze orain Agirremaioak zazpiaren pare bote egin eta Beñatek 10etik jaso du eskumarekin sake hori. Ikusten da Beñat eskerrarekin, eskumarekin ez du hainbesteko konfiantzarik, da alduen guztietan eskerrarekin pelota ematen. Ez da lehen oier lortzu ikusugu moduen eskumaz defendituen dana, ez da? Ez dut uste pelotako asko ikusko guzenik Beñatek eskumoa zen montotxenik. Orain gainera Beñateri pelota, Agirremaioak luze moztu eta tanto. Bueno, favoritoak aurretik 4-1. Momentura arte behintzet, gorriak partiduaren sama eramaten, eta ikusiko dugu Urdinak, Zaratamokoak, kasu honetan, bikote Urdinak gai den joko honi aurre egitea. Orain ezin eraman
ikusi dugu Agirre Amaioa ere, zelan Beñaten eskuma bilatzen duen, dorain Beñatek eskerrarekin eramateko pelota eraman gabe utzi dau. Pelota esan dugu lehen, baina alde handia daukogu. Markinak ateratzen duen pelota asko askarragoa da, azpitik ibiltzen den pelota da Zarata Mokoak ateratzen duten pelota bestalde askoz moteltxoagoa da, bote nobleago duen pelota bat. Bai, batez ere nik uste Beñaten txako pelota da. Bueno, halan da Beñat esperientzia handiko pelotari da, eta zer esan aukiko hau finalen nik uste. Orain bai, jaso dau, Beñatek, da Pujanak eskumarekin, altura eman, atzetik aurrera, da ondo orain, oso ondo Isai Mardaraz, berak Isaiek ere bere sinadura Barakaldoko frontoi honetan itxi nahi dau, da, bueno, berak, zuk esan dakoa, oier, berak ere duenean arriskoak hartu behar ditu, aurrelariak tantoak egiten ez badio, atzelaria ez da gai partidu hau aurrera ateratzeko, da aukeratxoa dituenean, sartu egin behar da. Orain urdinak euren pelotekin ikusiko dugu zer egiteko gai diren. Ondo, Pujana, eutziz eta altura emanez, pilotari. Oso ondo, eta ber? Ederto eskumarekin, bai, esan dugu Beñatek alduen bakotzean eskerratz sartzen duela, baina eskumarekin eman behar izan duenean ere, oso ondo eskumarekin. Markinarrak berriro ere, pelota aldatu, euren pilota atera, eta euren txanda edo euren sake aprobetxateko unea iritsi zaio orain Markinarrari. Bueno, badoa orain, Agirre Amaioa sakera. Patxada hartzen dau, ondo pentsatu, zehezak mota egin, eta badoa sakera. Isaiek alegindu da, sake hori eskuin boleaz eramaten, baina Apurret goien hartu eta... oso goien hartu dau, bai. Agirre Amaioak eman egin dio pelotari eta pelota goruntzi joala, golpea bota dio, eta ezin izan dau pelota frontizian ipini. Zazpi bi, Markinarrak aurretik, eta nik usteot Markinarrak juvenilen partida aurrera aterata lasai galanta hartuko zutela. Bai, horrek partidu ganera, Partidu hori klabe izen da, beste Zarata Moia txapeldun, eta naiz eta favorito urten, bera preteko hori ez da esaten da moduen. Bai. Ondo Mardaraz orain Sotamanos eskumarekin, pelota atzeratu, baina Pujana seguro, atzetik aurrera, pelota jo, altura eman, da berriro dominatzen errez, atzeko partean. Ba, ez partidu osoa, izango da nik uste holangoa. Josu korre uki da, sartu inde, ez da urten, baina, bueno, horbe bien ukia sartuteko moduen pelotea. Bai, sartu da, pelota ona aukeratu dau, sartzeko moduan, txapan jo dau, baina sartzeko pelota zen. Josuk badaki, berak aukerak izango dituela, orduan ez du presarik izan behar, bata espada bigarrenean edo hirugarrenean jausiko zaio pelota, da bakarrik itxon egitearekin nahiko izango dau.
Ikusiko dugu orain, Josu Mardarazek aber bere sakea. Ondo Agirre Maioa, Boleas. Pujanak eskerrarekin ere, txukun. Oso ondo. Ona, barruan, Mardarazek ere ez dauko erakutsi dau orain arteko tantuetan aurrean jolasteko inongo bildurrik ez daukola. Da, orain, berak tantoa. Oso ondo mugi da bide pelota bat alde batetik bestera oingoan Urdinek. Bueno, ikusten da hemen ere lehen izan duguna, oier. Jolastu egin behar direla, partidu guztia jolastu egin behar direla, naiz eta Markinarra favoritu izan, 7 eta 4. Bai. Zaratamoko bikotea ere Arriskutsu abel. Arriskutsu dabil. Momentuz Isai aurrean dituenetan arriskutsua sortzen ari da, eta Beñat Garzia bere ere txukun. Bai, bueno, bera baki esperientzia duen pelotari bategaz zelango kontu esen, pelota falla hauez, ipini urrungo pelota kaso bat emotera behartu, eta hori, itxagon Isaik partiduen sama berak eratea, eta dekonean tantu egitea, eta hori Josu kanpora. Bai, orain esen bere atzerlariarentzat pelota txarra ere, bai, bueno, biparetakin nahi izan du pelota jaso, ez aurrelariari, ez Isairi aurrean ama pelota izteko, eta biparetekin pelota kontrakantxara. Ondo, oso ondo, Isai Mardaraz, sakea luze, alegindu da berriro eta lortu dau Agirre Maioak eramatean, eskuin Boleas, baina ez da gai izan libratzeko. Isai oso ondo, gantzo ederra. Eta markagoia parean. Bai, momentuz partidua bizi-bizirik dago, eta, bueno, badakigu honelakoetan favoritoak bentaja hartzen ez badau, azkenean lehen izan dugunez, mamuak agertzen hasten dira, da final bat da eta edozein gauza gertatu liteke. Badauz, bi bikoteak euren botilleroekin, lehenengo denbora eskatu dute, suposatzen dut, Peiok bere bikoteari patxada hartzea eskatuko diela, da Mikel Garziak bere bikoteari holan jarraitzeko, orain arteko moduan jarraitzeko. Eso, holangoak izan bako ezin estrategi biek. Isai Mardarazek bere bai, esan dugu, bueno, aurrean badakila atakean jolasten, baina, bueno, defentsan ere aritu behar denean, defentsan ere polito egiten dau. Eta kontratakean beho oso abile da, Sake luzea, bederatzitik, Pujanak eraman, Isaiak txapa gainean pelota jauzi, baina ona, Boleas orain Isai, ongi Pujana. Orain arteko moduan, segurantza guztiz, altura eman.
Beñat, eskerrarekin, baztertu. Ondo. Zein pelota eraman duen Agirremaioak. Oso ondo, txokotik txokora itzitako pelota izan da. Pare bat daroa, osoan txokotik txokora efektua deja da hilez, eta Bai, pelota ondo ipiniek. Bai, Josu oso abile da hankaz, eta pelota gatza asko hartuko duz gurkoan be. Bai, aurreko parte horretan izan dugu trebea dala, hanketatik, errematean beste, ez bakarrik, hanketez be, hankaz ondo ibiltzen den pelotaria da, eta oraingo honetan zein pelota eraman duen. Isaiek egindako jokaldia oso ondo botatako jokaldi izan da, baina Agirremaioak heldu eta altzau egin dau. Da gero, gainera, eurek tanto egin. Markinakoek euren pelota aldatu dute, ikusiko dugu, pelota honekin. Ez dakit, hau pelota markinakoe da, edo pelota berdinarekin jarraitu dute. Markineko dala uste dut, Txaber, holan azpiti bizi dana. Ondo Pujana. Beñat ere, ondo. Orain atzelarien arteko norgeaoka. Zein baino zein, zeitik zeira, peloteo luzea. Ondo Agirremaioa. Izan duen lehen aukeran, pelota bila, da ondo gurutzatu pelotak. Isai, heldu da, baina batzerik ez du izan. Lehen izan dugu moduan oier, ze ondo ikusten den frontoia beteta dagoenean, honelako animoak jatzotzen dituen pelotariak, eta zein gustora sentitzen den pelotaria bere herria ordezkatzen, ezta? Bai, ez bak egite Zarata motik bi autobus ekarri hori zela, eta seguramente Markinetik beste bi edo izango ziren. Eta holango final bateko, holango aukera eukiteko herrientzako jolastute eta herrien apoioa sentidutea kristuna da bai. Orain Agirremaioak akatza handia. Sartu beharretzuen pelotara sartu eta kanpora bota du. Nik uste dut hauek ere behar baino utz gehiago egiten ari direla. Are gehiago, Zaratamokoak 3 tanto daramatzate eginda beste guztiak 7 arte markina galdutakoak. Ondo Pujana, eskerrarekin, pelota goi-goian ipini. Ondo Beñat, pelota pixka bat gainera etorri zaio, baina altura ematen. Horre bai, oso ondo. Atzelari biak esan dugu oier, baina atzelari biak ikusten ditut nahiko sendo, pare-parean. Ez dakigu, nik uste dut Pujana ohituago dagoela partidu klase hau jolastea. Ez dakigu Beñatek partidu osoa iraunduko duen nivel horretan, baina momentuz behintzet oso partidu ona egiten ari da. Ba, eta lau pilotarik esalik, Txaber, naiz eta akats batzuk eukin, lau pelotaren partetik partidu txukune oin arte.
Justo lebratu ditu goiko toldoa, Isaik orain. Ondo Beñat, ondo eskatuta, da eskumarekin, pelota ondo atzeratu. Ikusi gino txor. Bai. Alegindu da Zabalera keinuarekin aurkaria engainatzen, baina ezin izan dago engainatu. Hor ikusten dugu, Mikel García, bere mutikoei aholkoak ematen, Beñatek ere, zeu-zer espadarapo pizkat gehiago ipini ditu bere eskuetan, ez dakit igual pelota sartzen zaiolako edo, baina zeu-zer espadarapo ipini dau Beñat Garcíak bere eskumako eskuan. Markinarrak orain pelota bila, pelota berri baten bila. Da nik uste dut orain pelotarik biziena aterako dutela Markinarrak. Ja partido erdi bueltan gauz, ja pelotariak ondo berotute dauz, da momentu hona izango zen, ja pelota aprobetsatu, da pelotaren bizitasun hori aprobetsatuz, pixka bat markagailuan Joateko, ez da, Txabel? bai, jateko. Sakia luze, goitik Agirremaioak, Beñatek eraman, Agirremaioak airez, ondo batu dau Mardarazek. Hor dauko barriro. Pujana gozatzen, Zein eskuma, zein eskerrarekin, pelota gozatzen. Pelota honekin, Pujanak eskuan pelota sartzen duen moduan sartunda, ikusten da mina egin dezakela atzeko partean. Ba ez, pelota pisutxo emoten dudala, aurrean min handien lekelena. Azkarragoa, pisutxoagoa, eta bai, honekin min gehiago egin dezake. Badoa berriro ere Agirremaioa sakera, oraingo honetan ere erdira. Nik uste dut, honek ere, sakia mugitzen ari dela, luze, laburrago, eskerrera. Bai, eta gatza dire horrok hor die. Bai, eta orain, azpitik eskumara ateratzen. Bueno, 12-7. Hartu dute abantaiatxoa, ea mantentzeko gai diren, ikusiko dugu, baina pelota honekin Markinarrak min egin dezaketela ikusten da, Pelota honekin Markinekoak pelota gehiago ukiko aurrean, eta atxetik Pujana seguru ikusten da zer pastan bada be, aguantetako. Ondo orain Mardaraz, boleaz, eskuma boleaz, Agirremaioak moztu, Mardarazek eraman, Pujanak... Keinu oso ona, Josuna. Oso ondo, Pujanak aprobetsatu, frontisaren alturea. Da, Mardarazek gora. Pilotanekin
markinarrak jaun da jabe, eta ez da ikusten behintzet momentura arte pelota honekin Zaratamarrak min egiteko gauz izango direnik. Alan da guztiz, Giro hasta que falta. hori da, ikusten da, giro galanta dukiela Zaratamokoek, zer izango da, beraiek irabazten badute. Badoa berriro ere Agirre Amaioa esakera, eta bere ohiko hirulau botetxoak zazpiaren pare, eta aurrera. Orain ere Mardarazek ondo, baina ezin batu. Mardaraz alegintzen ari da, Beñateri sakea libratzen, baina Agirre Amaioari pelota oso aurrean izten dio eta Agirre Amaioak ere hor aurrean ez du markatzen. Oin be batean hartutako pelota izen da eta oso ondo gurutzatu Zabalera Txaber. Bai, komodo sentitzen da hor Agirre Amaioa, hankak bitik aurrera dituenean komodo sentitzen da. Akatzen bat egin dau, gantxoren bat kanpora bota dau, baina ohikoena da hor Agirre Amaioa pelota hartu eskero, tanto edo behintzat erdi tanto egitea. Ezin dugu esan Zaratamarrak txarto jolasten ari direnik, euren lana betetzen ari dira, baina ikusten da momentu honetan behintzet markinako bikotea gehiatxoago dela, eta partido aurrera joan ala, diferentzia gero eta nabarmenago izan daitekela. Ondorain azpi-azpitik Agirre Amaioa sakea, Beñatek eraman, hor dauko Beñatek gozatzeko pilota, oso ondo gozatu, altura emanda, baina eskumara. Da Pujanak inongo arazo barik eskumarekin eraman. Oso eskaintza Pujanak aurrelarie. Oso ondo kolokatzen da, hanka askarra ditu, hau ere, kantxan asko ibiltzen da, eta lan asko egiten du. Ondo Mardaraz, Agirre Amaioak txokoan ondo utzitako pelota Mardaraz iritzi eta kendu egin dau, da gorputzera bota nahi izan dionean, azkenean txapa. Bai, ez, ondo botatako izen hori bai, txapea zuzetako dau eta oingoan entzun dugu. Txapak ere frontoiko parte dira eta euren lana betetzen dute. Bueno, aldatu dute orain Zaratamoko bikoteak aldatu dau pilota, euren pilota aterako dau, oin ikusiko dugu berriro ere Isaik aurrean duen bakoitzean sartu egingo dela, arre edo iso egingo duela, eta tantu batzuk egiteko aukera duen partida pixka bat ekartzeko. Pujanak eraman, Isaik bizi atzera, 6an bote eta pelota 8. Ez du gozatu, da berriro ere Pujana hor da. 8an eta 3 bajatu behar denean ere, ondo bere lagunari eskatu eta bertan da. Nahiko elan izan dau, Beñatek eskerrarekin orain pelota hori eramateko. Justo honen dau, bai, Ondo, Zabalera, batu Agirre Amaioak, Isaik txokora, baina Pujanak berriro ere, gerria ondo sartu, da pelota oso ondo atzeratu. Eharto, Beñat Garzia ere 8tik,
goiko losan pelota ipini. Aire sartzeko aukera bikaina, oso ondo! Horre ere, Pujana. Eta horra ere, Pujana iritsi. Hori ez, hori ez. Merezitako tantoa, orain Isai Mardarazek egin duena. Txokoan, 3 bider jarraian pelota utxita, Pujana heldu, Agirremaioa heldu, baina azkenean Isaik buruz gain egin die Markinako bikoteari. Da hemen ikusten ditugu behin da berriro Saratamoko gazterie euren pelotariak animatzen eta lehen esan duguna, Oier, honek ez dauko presiorik, ezta? Ez teko. Herri guztie zure animetan eta herri bakarrik ez, lagune be azkenean dire. Lehen esan dugu, Markina azkenengo urte honetan jaunda jabe da, herri artekoen jaunda jabe da, hauek ere, euren ilusioa baukie, klaro, noski baietz, baina, hainbeste... Ez da bardine, hainbeste urteetan jokatu barek eta egasi dagoen herri bet, edo eta urtero bere lan ona gaitik, Bai. finaletan dagoen klube eta herri izetea. Hori da. Orain Isairi pelota labur geratu jako, eta dejadatxoa egiten zioanean txapapera. Laburregi geratu jako. Orain ere, Mikel Garziak euren atsedenatxoa hartzen. Bere pelotariak pixka bat errelasatzen. Markineko jendea bada, bai, hemen entzuten dizela Saratamoko gai Bai, giro edarra dau, eta urtean behin izaten dira herri arteko finalak, da postekoa. Markinak berriro bere pelotatera, lehengo pelota berdina, naiz eta Beñatek galdetu zein pelota den, pelota berdinarekin jarraitzen dago Markinako bikoteak, da Agirremaioa berriro ere sakera. Ondo oraingo honetan Beñat ere sake onari eutzi dio eskerrarekin, altura emanez, aurrelaria libratuz, da ikusten da, orain Markinarrak eurek ere atzean kargatu nahi dutela jokoa. Berriro ere Agirremaioak, txokora moztu. Ikusi otxo zera nengo zagoen aurrantza bai, Bai, ikusten da Mardaraz bere bikoteari laguntzearen pixka bat atzeratu iten da, orduen Agirremaioak hanketara jolaten dio. Da, hanketara jolasten dionean, lan saiak gero pelota libratzeko.
16 eta 9. Momentu honetan, 7 tantuko partziala, Markinarran alde. Berriro ere Pujana ondo, bizkartzain moduan, bere aurrelariari lanak entzen. Ikusten da, ezta? Lehen esan dugu moduan, Pujanak atzean oso ondo libratuz gain, aurrean ere, bueno, bajatu behar denean, atzelari bat bajatzen den moduan, Pujanak hankat askarrak ditu, eta orain ere biter dira joan, altura eman, eta pelota libratu dago. Ikustako, zerango bizitasuneko hankatan bai, eta zerango seguru ala, ez da moduen. Bai, oso segurantza handia du. Berriro ere Mardaraz hor tantuan nahastu nahiean. Ikusiko dugu orain, Pujanak izten dion aurrean, Mardaraz txokotik txokora berriro ere, Agirre Maioak eraman. Berriro ere Pujana bertan. Zenbat pelota txar kentzen dizkion bere aurrelariari. Da orain berak eskumarekin altura emon, da tantoa pasatzen, dominaten pasatzen dau. Eta oin tantoa berak. Oso ondo alain, nik uste dut, Beñat Garzia betetzen ari dela, da lehengo bizitasunik, edo behintzat pixkat bizitasun hori galdu duela. Ez dakit, eskua pixka bat mindu zaion, edo kaioa erre zaion, baina eskerrarekin ella ez du lehengo moduan libratzen. Sakea luze berriro ere, azpi-azpitik Agirre Maioak da Beñatek eraman. Pujanak eskerrarekin oso ondo. Beñateri pizka bat gainera etorri zaio pelota hori. Pujanak berriro ere frontis erdian eman, da zazpira pelota. Behin da berriz, Pujana Oin bezerango pelotaka bota duen. Pujanak bere martilloak martxan jartzen dituenean, azkenean, atzeko partean, jaunda jabe. Gero, aurrean pelota asko kubritzen du, baina momentuz Markinako bikotea, Zaratamoko bikotea baino gehiago da. Berriro ere, euren denboratzoa eskatu, eta badatoz kantxara. Beñat, haserre antzean ikusten dugu, ez dakigu eskua ondo ez duen edo, baina haserre antzean ikusten dugu. Badoa berriro ere, Agirre Maioa, zazpian, bere ohiko hirulau botetxoak pelotari egin, eta sakeko karreri jartzen. Ongi oraingo honetan Beñat Garzia.
Pujana bera ere oso ongi. Atzelari Gantxo bikaina oraingoan. oso ondo orain. Etzen ba erresa, Agirre Maioak kantxa erdian hartu du pelota hori, eta goitik bera zetorren pelota horreri hainbeste angulo ematea kanpora botagabe ezen batere erresa. Badoa berriro ere sakera, eskerreko parete ikutu, Mardarazek airez keizkentzeko pelotarik, da, hemen dugu Beñat Garzia eskerrarekin, gozatu gabe, biparet antzeko bat egin du Agirre Maioak hor, baina ezin orain Mardarazek berak berriro ere lurrera pelota. Saiatzen ari, bai, kontu gatzadekoz. Buru makur ikusten ditugu ja, Zaratamoko bikotea, markagailuan alde asko, eta ikusten da, ja, buru makur antzean Zaratamoko bikotea. Badoa Agirre Maioa, bere azken sakera, 21 eta 9 markagailuan momentu honetan, eta txapela eman aldizkien tantoa egitera. Eta hemen jentea kantxara urtetako presta betxa ber. Ba, hemen markinako umetxoak ere asko etorri dira, eta badauz goguekin kantxara joeteko, eta, bueno, euren... Ospakizu egiteko, bai. Hori da. Beñatek eman, Pujanak eskumarekin, eraman, Beñatek berriro ere, eman, baina Pujanak 2-3 pelotazo besterik ez behar ditu, bera dominatzen pasateako. Orain, ondo, alturarekin Pujana. Beñat saiatzen ari da ondo orain Isai, alturarekin pelota atzeratuz, txokotik txokora orain berriro, baina Agirre Maioak jokaldi uste gure izan dauela, ormaikoa egin eta ziguen tanto amaitu. Helduarekin ez da konformatu eta eskerrarekin biparetak nahi izan ditu. Baina, bueno, ikusten dago partidu honek arriskurik ez dula, eta nik uste dut, bueno... Tantoa bera gure eta onda amaitu gure. Hori da, nahi dago, pixka bat loratu antzean bukatu partidua, da horregaitik izan dela. Lehen esan duguna, honelakoetan honena partidua bukatzea izaten da, segero gauza komplikatzen joaten dira, baina, bueno, margen handia dute, da horrelako egiteko aukerak badaukoz. Atzera Isaik, gerri-gerrian jota pelota sortzian ipini, airez, esker gantzoz, baina Agirre Maioak eskerrarekin goiak libratuz, pelota atzeratu. Erraztasun asko hor Agirre Maioak, pelotak horrek eskerra datozen pelotak oso ondo ipintea eta errez amaituten dago. Eskumuturra bikaina du mutiko honek, eta eskumuturrarekin altura eman frontizian eta ondo ateratzen da pelota atzeruntz. Hor dekogu berriro ere Beñat, altura eman pelotari baina gora. Markina txapeldu. Bueno, honekin eta beste urte bat, Markina ere txapeldun.
juvenil mailan eta nagusi mailan irabazita. Saratamok kriston txapelketa egin du aurtengo honetan eta Saratamori irabazita. Herri biek zorionuteko moduko txapelketa indabide, Txabe. Bai, gogoratu behar dugu, Saratamok hemen egoteko 3 kanporatuek eta pasatu behar izan dituela, eta bueno, lehen izan duguna, Markinarran kontra, momentuko txapeldunen kontra, galtzea, bueno, pues ez da makala, horixe. Aber, orain hartzen dugun pelotarien bat, eta eurekin elkarrizketatxoren bat egiteko gai garen. Aber, hartzen dugun pelotarien bat, ona datozen. Ure apur bat eraman da. Bai, hartu. Bueno, zorionak Josu. Eskerrik asko. Bueno, ikusi dugu, lehenengotan Saratamakoek gerra emoten hasi direla, baina bueno, partidua aurrera joan ala, zuek ja markatu duzuela diferentzia, da bati bat, atara duzuen pelota bat, ja nahiko pelota potentia izan dela, eta hor ja hasi zarie partidua aurrera ateratzen, ezta? Bai, hasiera baten izai oso fuerte hasi da, gantxun da belose handixe emotetzen, eta ikustezan jogatzeko gogo handitxa zegoela. Eta bueno, bai, gerregi Mosku eta guk eurera jarraitzugu, momentu baten ez dugu guri galdu, eta dakigu mogon jogatugu eta hola txipa partidu bat dugu. Favorito zineten nagusitan, Markinarrak zuek irabazteko, baina bueno, esan da komoduan Eurepe partidu hona eginda gero, zueri zorion du eta orain disfrutatzen. Bueno, favorituk edo. Bueno, finalin partidu bat edo zer pasaulik, nervizuk eta begoten di, eta ikusi da zelan juvenietan partidu oso estu jundala, momentu guztien gure pelotari segatzen du jundi, eta bueno, azkein horrep gure beste nerviosismo bat sortzezku eta edo zer pasaulik, nahiz eta favorituk izen, gu geurera juan, gure ikiztugu galdu momentu baten bez, eta bai, oin urte guztien indeko landanak beran frutuk emotxu eta oin disfrutit topeteako. Hori ze, Josu, disfrutau eta datorren urtera begire ja, ondo izan. Bai, eskerrik asko. Venga, agur. Bueno, lehenengo eta behin, Alain, zorionak. Bai, eskerrik asko, bai. Ez da izen hain erleza, ostia. Horre jakigu kadetitan gatxe eukio kendule, bastante indabe, eta gero, ostia, juberien partidue, fufa. Ikuste geixa sufritzen da, ostia. Bai, ikusi da, juveniletan, 12 eta 2 atzetik joan zarie, zuen juvenilak, partidua irauli daurie, da azkenean aurrera atara daurie, baina, zuek zeuek ere, nagusitan ez da favorito izan, zuen puntutxoa atara duzue, da posi. Bai, betiko ez da, favorito, gero partidu batera, ostia, hor lemoslaui da, eta nervixuek, bestie, ostia. Da, ondo urten da, eta posik, zezagotzut. Zuk zeuk partidu oso hona egin duzu, pelota gutxi galdu, kantxa kubritu, zure lagunarekin, zure laguna agindu, atzelari moduan, eta gustura egoteko moduko partidu egin duzu, ezta? Bai, posik, ez? Deuna zarlena ez da, orduan apur bat dirigide bitxua ez da, hone gaztiek, ez dela, ondo, ez? Posik eta sinistu esik egote, bai. Alain, oin disfrutau eta ospatzera. Bai, eskerrik asko. Venga, Alain.